Maiderri bizitza, gobeto esan da, hortzak erakutsi dizkio, baina orain aipatu dugun bezala, berak irribarrez erantzun dio. Ez da erraza minbiziaren diagnostikoa jasotzea eta utxetik hasi behar izan dut dena. Gurekin da, Maider Elorza. Arratsaldeon, Maider. Mila esker. Maider, pixkatxo bat esan dugu, baina zein da zure istorioaren hasiera edo zein da zure istorioa, zer dela eta erakutsi dizkizu hortzak bizitzak? Hortzak bizitzak niri edo nik bizitza... Bueno, bai, biak agian. Bueno, aurrek urtean azten da pixka nire abentura hau, ez? Proba batzuk eta gero, titian, minbizia dagoela ikusten da, kalzinoma oso txikiak dira, eta hortxe azten da pixka abentura hau. Eta nola hartzen du batek hori, nola egiten dio aurre egoera horri, zure kasuan? Galdera asko egiten zera, edo egin nintzen, beldur asko piztu ziren, zergaiti asko ulertu ezinik, eta pixkat hortik, ez? Bai. Zenbat denbora ikusten zaitugu, daukazun itxurarekin da animoarekin, baina diagnostikoa jaso, minbizia duzu esaten dizutena, eta orain arte zenbat denbora pasada? Ekainak 18 urtetxo bat ingo du. Urtetxo bat? Urtetxo batera dijoa biblibide hau. Harin hartu diozu aurrea gaixotasunari, urte bete? Bai, bueno, bai. Aldaketak inditut eta bai, sentsazioetatik ju naiz pixkat, ez? Gauzak probatzen eta honea tortza bezala. Gauza berrikiten, estruktura puskatzen, dena hankaz gora jartzen. Maider, horrelako kasuek egoera desberdinetan harrapatzen gaituzte, ezta? Zu esate baterako autonomoa zinen, zara edo autonomoa behintzat, ez dakit, zu biluzik sentitu zinen, ezta? Babes gabe. Bai, autonomoa nintzen, eta, klaro, lehengo ospitalekoa izan zen, kirofanoa eta mastektomia bat, eta ganglioak ere bai, eta horrek ikusten duzu, baja bat, geratzea, eta negozioa, klaro, nik elikadura, naturdenda bat, hor dagoen produktua zer egin, ez? Zer gaitik ere bai, bapatean langile bat jarri, erakutsi eta udena egitea, ez da erreza. Zuen momentu horretan zure negozioa itxi egin behar izan zenuen? Bai, erabaki nuen iztea. Zer gaitik, naiz eta ez jun ospitalen bidetik, erabaki nuen barabaldi luze bat egitea, eta orduan beldurrei aurre egin da, eta esaten, Maider, zen nahi duzu egin, barabaldi egitera, banoa. Eta itxi egin nuen denda erdia barruan izan da, janaria eta produktuan ezan. Bai, minbiziari aurre egiteko asmoz, sendatzeko modu desberdinak probatu dituzu, baraualdia, aipatu duzu. Zer moduz joan da baraualdia gogorra izango zen? Baraualdia, bai. Hasiera batean hasi nintzen veganismoa edo veganotik. Gero baraualdia ja zuzenean izan zen zuaizpen eta kontrolpean ja banakian, esperientzia banaukan. Lehengo 13 egunak oso politak izan ziren, baina nire gorputza 13. egunetik aurrera ateratzen hasi zen. Bai, kriston protesta batipat, zona hau, barkatu. Eta oso gogorra egin zitzaidan azkenengo segundura arte. Ja, manauzkan limite batzuk edo muga batzuk edo eritzi batzuk edo egun batzuk pentsatuta, baina azkenean gorputzak hitz egiten zian hortatik ebai. Kaso egin behar zaio. Bai, geratu behar izan nintzen. Eta orain beste oihu bat zuri kasu eginda edo txip aldaketa bat gertatu da edo egin duzu zure bizitzan, ze erabaki hartu dituzu orain? Jo, zoaztetik urteen da alegin naukan naturdenda bat, eta banko batean bisita bat izan nun, Mikel Zabalarena, eta esan ziten, zuk alegin ireki behar duzu, zuk Tolosan ireki behar duzu naturdenda. Eta izan zen, nola, nik, barkatu. Baina piztu zen zerbait horrez, eta hor, alegin berriro martxan jarri nun. Baina gero urte hasieran, hau da Tolosako denda, hau da lehengo bezeroa, Igor. Ona. Eta, lokal hau Jose Manuelena da, alkilerrean dago. Eskerrik asko Jose Manueli, zatik asko laguntzen ari zait. Eta, bai, barkatu.
era horretako denda batek ez dakit nola esan, erropa saltzea bezala, batzuk joko dira badakitela zer nahi duten, baina beste batzuei esan behar diezuzuk, esango dizute, hau eta hau gertatzen zait, eta zuk hartu hau edo hartura, implikatu egin behar dezu saltzen dezun honetan. Bai, horregatik, produktuen ezagutzan, ikusi duzen bezala, denetik daukat, fruta barazkia, espezifikoa bebai, erropa bebai, zartagik bai saldu ditut noiz bai. Orduan ikuste dela informatzea, ez? Eta ongi jastea produktuetan. Eta ez dakizuna, zintzotasunez, esan nik hau ez dakit. Eta bezeroa izango da, behar duen hori eskatzen duena. Maider, hasieran zuk egin didazu gainera galdera, ez da galderari buelta eman diozu, nork erakutsi dizkio hortzak nori orduan? Bizitzak zuri ala zuk bizitzari? Nik hortzak dentistari. Eta nik uste bizitzak jartzen dizkiala hortzak eta denak. Bai. Orain zer izan da, berriz hastea bezala, zuretzat? Tolosan denda irekitzea, beste hasiera bat bezala izan da? Oso hasiera berezia izan da. Erronka potentea, Tolosako plaza banentzako berria da. Eta 7 urte eta gero alegin, egia da berdinakin atorrela, ez? Nire esperientziakin, gehi jakintza batekin, eta gogotxu berriro ikasteko, berriro bezero horrekin elkartzeko, eta, bueno. Eta bezero berriak aipatu dituzu, alegiko jendeari hurbilduko zaizu Tolosara, ez da? Bai, etortzen nahi dira, Alegia, Mezketa, Ikastegieta, Altzo, Orendain, bai, denak. Bai, eskerrik asko. Eta orain nola zaude, ondo? Ondo sentitzen zara orain gustora zaude? Ondo nau, bai. Fisikoki ondo ikusten duzu zure burua? Bai, baditut egun oso ilunak, orain egun ilunak oso, denbora motxikoak, baina oso ilunak dira. Baina bestela fisikoki egia esan da, lehen esan dezu, elikadura, ez? Elikadura zenbat txap ematen diguten, baina nire egan nabaritzen dut elikaduran horrez, volante hartu eta neu gidatze hori, badauzkala onura ondixak. Nire gorputza, bai fizikoa, emozionala eta espiritualantzako orduan. Eta egun ilun horietatik edo momentu ilun horietatik nola ateratzen zara? Zein dira zure euskarriak? Konfiantza, itxarotea, denbora hori hor zauzela, ez dut ulertzen batzutan zergaitik, eta gero deiak edo esku bat edo lagun bateri deitu eta ez da nola nago. Eta sentitzea apoioa, sentitzea ulertu izatean, ez da nik ez dut ulertzen ze da hon, nire momentu horietan, baina konpainia eta konpartitzea. Animo esaten diogu olako egoera txar bat daukanari, baina animoa ez da salgai, ez dago denda batera ezin dezu animoa erostera junda. Aldamenekoak animo esan arren, nunbaitetik atera behar da indar hori, ez da? Bai. Horre bai, nire ibilbidean momentu ezberdinak izan ditut. Batzutan ez dut aguantatzen animoik, ez inorenak, ez nireak, eta beste batzutan denak eta gehiago behar dituzu. Eta batzutan ez dago animorik, eta beste batzutan bai. Orduan hortxe ez, tanteatzen norberarekin eta norberan emozio eta bizipenekin. Maider, guk izugarri eskertzen dizugu zure bizitzako parte hori gurekin partekatzeagatik.